Bosterrikan, Baluartetik aterako den manifestazioan parte hartzera. Zaintza publikoa! Gaur hemen gaude bizitzen ari dugun pobretze prozesuari aurre egiteko eta hori salatzeko, izan ere pobrezia arriskuan dagoen jendea etengabe handitzen ari da azken urtean eta errealitate hau estrukturala bilakatzen ari da nolabait. Eta pobrezia areagotu eta edatzen den bitartean gure gobernariek egiten beste alde batera begiratzen dute edota pobrezia areagotzen dituzten politikak egiten ari dituzte, ez? Ze egoeratan gaude, bueno, momentu honetan erosketa ahalmena galtzen ari dugu bai pentsioen arloan, bai soldaten arloan, langile pribatu zein publiko, energia presioa oso garesti dago momentu honetan eta interes tipoak ere igo egin dira. Bitartean IBEX 35, banka eta energia konpainiek haien irabaziak igo eta handitu besterik ez dituzte egin. Eta honen aurrean guk egiten dugu deialdia azaroaren 19an Euskal Herriko Karta Sozialak deitu duen manifestaziora joateko, Baluarte plazatik aterako da Bosterritan eta bertara eramango ditugu urrengo aldarrikapenak. Alde batetik erosa ahalmena bermatzea bai pentsio eta soldatetan, energia eskubidea, zerbitzu publikoen defentsa eta horrekin batera sakoneko erreforma fiskal bat gehien dutenek gehiago ordain dezaten. Estrategia bateratua dagoelako Nafarroako gobernua eta patronalaren artean langileria pobretzeko eta horren aurrean guk pobrezia eta sakeoari ez esan behar diogulako. Hemen gertatzen ari dena da langile klasea pobretzen ari dela eta aberastasuna gero eta esku gutxiagotan metatzen ari dela. Eta hori gure egunerokoan ikusten ari gara eguneroko behar materiala gero eta garesteago daudela, ikusten ari gara inflazioa gora egiten ari dela eta oinarrizko produktuen presa gora egiten ari dela eta hori guztia gertatzen ari da gainera egungo politikariek eta egungo botere egunetatik ez delako hartzen inolako neurri estrukturalik egorari buelta emateko eta besteak beste horren adibide bada bizia egiten ari garen politika presupuestarioa. Guzti horregaitik iruditzen zaigu beharrezkoa dela kalera ateratzea, beharrezkoa dela mobilizatzea eta horregaitik dei egiten dugu Euskal Herriko Eskubide Sozialen Kartak osatzen dugun eragi eta sindikatuok deitu dugun mobilizazioan parte hartzera.